Debagoiena, herriz herri, aurrez aurre. Antzuola, Aretxabaleta, Arrasate, Bergara, Elgeta, Eskoriatza, Leintzgatzaga, Oñati. 8 izen, 8 doinu, 8 izaera, eta guztien azpitik, urbera, ibai bat, mendiartean bidea egiten duena, herri bat, eta hurrengoa lotzen dituena. Ibaia, iturri askotatik, elikatzen delako da handia. Gu, ere bai. Ez dago ekonomia sendorik pertsonen ongizaterik gabe, ez dago ongizaterik ingurune osasuntsurik gabe, eta ez dago transizio ekologikorik komunitate sendo bat gabe. Ikusi dugu eskualdearen behar berriek begirada zabalago bat eskatzen dabiela. Eta horregatik ari gara guzti honekin pizkat eraiki guran, aldaketa eman guran, eta aurrera pauso bat. Einjaku hasi kasi, aurrera begiratu, begirada zabaldu, eta danon artien aurrera itxeko alegin horretan. Herri aurrez aurre